Zorion da, bigarren postua lortu duzu gaurko Sopela udala sari honetan, lasterketa bizia eta eroa ulertezina, ikusi zaitugu atzetik aurrerako bidea egiten, aurrera iritsi nahi horretan, bazenekien aurrean zegoela lasterketa. Bai, korte pila bat india eta azkenean onberra zion, ze ekipo guztik aurrean zeuden, eta nahi karrera egia esan egun guztiak kontran harrapatu nahu, eta orduan bala asko bota ditut, baina bueno, aurrin eutia lortut. Sprinterrentzako eguna, baina amaiera gogorra zen. Bai, bentsatzen sprinterren, oaindik gehiago izango zela sprinterrentzako, baina azkenean oso gorra junda karrera, oso esplosiboa, repetxoak eta demosun topa eginen juten, eta karrera junden bezala azkenean etzen oso sprinterrena, eta oso esprina ez izan, ez da esprina oso luzatuta iritsik eta maldan gora jungeanak aurrean sartu geha. Bakoitzai bere bidea eta tokatu zaio Kajarro Ali kontra egiteko. Bai, Kaja eta Eiserre bai, gaur atope hondia bi ekipo horiek eta ni nahiko bakarrikan ondunaz, orduan bai, zaila izan da. Sprintean nola moldatu zara? Nahiko lanekin, ze bilarrek arrankatu goraka eta ja ez nakan erantzuteko, baina geho erekiuten tartea balio izan hau bigarren sartzeko. Zorionak. Eskerrik asko.